Herritarrei parte hartzerako buzoi hauek aurkeztu nahi dizkio. Azken hilabetetan hainbat prozesu martxan jarri ditu eta bileretara gerturatu ezin izan duten herritarrei zuzenduta daude batez ere. Bilera horietan bai jaso ditugu iritzia behaien aldetik, bai virtualki eta bai partzialki, baina guk uste dugu bileretara gerturatu ezin izan duten horiei aukera politia dela buzoi hauen bitartez iritzia jasotzeko, ez, behaiena. Esan, tresna berri hau, guretzako parte hartze departamentuan iritziz oso garrantzitsua dela, eta martxan jarriko duguan, inauterila urtian otsaili handian ez, inauteritako gaia aukeratzeko.